Txikol potentea salbatu dezu eta azkenean emaitza oso ona lortu dezu Iruñerriko itzuleko lehenengo etapa honetan. Iesaldia joan da, errenta lortuta zuen, momentu baten bazirudin harrapatzear zegoela, baina zuko aurre usan duzu aurrera egiteko momentua zela, tropela piztu denean, inauten mugimendu horrekin, eta aurrera iritsi, eta gero bi alditan egon zarete harrapatzear, baina zaituztete harrapatu, eta azkenean salkapen nagusian errenta oso polita da akaztue, ez da hor segundo batzuk aldu dituztute azken metroetan. Nola junde eguna eta batez ere, zein zertakazu buruan urrengo egunetarako? Bai, beti bezala gaur beroa paper handia hartu du eta beti bezala fuga sortzen da eta gu beti atzetik. Hartzea lortu dugu eta azkenean oso fuerte nengoen eta pena metan arazo bat izan dugula, baina oso pozik sartu dugun tartearekin. Esan duzu, sentsazio onak izan dituzula, Bizkaian ikusi genuen sentsazio oso onekin zinela, baina sorigaitza medio ezin izan zenuen Bizkaia itzulea amaitu, Iruñerrira hanka berdintxoekin itxiko zera seguro, eta seguro salkapen nagusia buruan dazula. Bai, ez dakigu ze hankak ditugun. Aste honetan ez dugu bizikleta asko ukitu, baina ea nola goazen. Urrengo bi etapa batez ere gogorrenak izango dira hor errenta baliatzea, baina oraindik ere inguruan dituzu eta seguru atzetik etorriko diran txerrenduari indartsuak izango dituzu aurkari. Nola ikusten dituzu urrengo egunak? Bai, izan dugun tartea handia da, baina ezin dugu konfiatu eta azken finean hau 4 eguneko etapak dira. Zorionak. Eskerrik asko.